sartu zenien elorrizatik, altzamendukoak, orduen batzokize egon zen, Zeletabe kalean. Zeletabe kalean egon zen, eta hainbat ekitaldi ekiabi izan, antzerkiz ekiabien, dantzarizek, hainbat gauza ekiabi izan. Sartu zenien, abainera sartu ziren, Tercio de Begoña, bataileikoak, eta horrek egon ziren sartute Brigadas de Navarrako taldien, Arreketiek eta ziren izenak. Sartu ziren batzokire, eta batzokizen barruen egon ziren hilantera eta dantzarizen soinekue, kumienak eta bat ez dit, hainbat dokumentazio eta argazki eta gauza, danak atera bezan kanpora, ea inpilo handi bat, eta azu emotzien danai. Eta, hori zen gauza bat, etxietara sartu, etxietan, hile batzuetan egon ziren bizi izaten, eta, guzti honen kontrola eurek